Amaitzeko birpaso ariketa batzuk egingo ditugu. Lehenengo ariketa honetan, 3000 kilogramoko zuziri bat vertikalki gora igotzen ari da abiadura konstantearekin. Galdera da zenbat balio duen zuziria bultzatzen duen indarrak, hau da, motorrak egiten duen indarra. Lehenengo eta behin, datuak apuntatuko ditugu, 3000 kilo, eta abiadura konstantean goruntzaka doala. Hori garrantzitsua izango da, ze honek adieraziko digu bere mugimendu egoera ez dela aldatzen. Hortaz badakigu, indarren batura nulua izango dela, hau da, Newtonen legea aplikatu behar dugula. Kasu honetan ditugu bi indar, galdera da gora doan indarroren intentsitatea, motorrak egindako indarra, eta beruntzaka daukagu pisua, hori kalkulatu dezakegu. Pisuaren formula idazten dugu, masa bidez gravitatea, eta datuak baditugu 3000, eta lur planetan daukagun gravitatea 9,8. Egiten dugu biderketa eta badakigu zein den pisuaren intentsitatea. Eta orain aplikatzen dugu Newtonen lehenengo legea. Ditugu bi indar, bata gora, bestea bera. Hortaz, aurkako noranzkoak direnez, indar resultante izango da bien kenketa. F motor, gen pisua berdin 0. Bakandu behar dugu edo kalkulatu behar dugunez, motorrak egindako indarra, ken P hori pasatuko dugu bestaldera gehi P, eta 0 gehi P, P. Pisuaren balioa badakigu zenbat den, 29.400 Newton, hortaz, motorrak egindako indarra izango da 29.400 Newtonekoa goruntzaka. Beste ariketa honetan, daukagu 1200 kilogramoko masa duen kotxea, 20 metro segunduko abiaduran mugitzen ari dena. Bapatean frenatu egiten du eta motorrak egindako indar hori kotxea frenatzeko izango da 2400 Newtonekoa. Lehenengo galdera da, kalkulatzea autoak duen azelerazioa, eta bigarren galdera gelditzeko behar izan duen denbora. Datuak 2400 Newton, kasu honetan frenatu duenez jarriko dugu negatiboan. Atzerantza. Kotxeak bultzatu egiten du atzerantza moduan, frenatu egiten duelako. Kotxearen masa 1200 kilo, bere hasierako abiadura 20 metro segundu, eta badakigu gelditu egingo dela, holan adierazten du, frenatu egiten duela, gelditu arte. Beraz, amaierako abiadura 0 metro segundu. Galdera izango da azelerazioa. Kasu honetan, ez da izango Newtonen lehenengo legea, azelerazioa badaukagu izango da Newtonen bigarren legea. Newtonen bigarren legea aplikatu ezkero, indar resultantea da berdin, masa bider azelerazioa. Kotxean aplikatuen den indarra izan da 2400 Newton negatiboan, ze izan da atzerantza. Kotxearen masa 1200 kilo bider A. Hemendik azelerazioa bakaintzen baldin badugu, minus 2400 zati 1200, minus 2 metro segundu karratu. Eta minus honek adierazten du kotxeak frenatu duela. Abiadura moteldu duela. Gelditzeko behar izan duen denbora. Honetarako aplikatuko dugu zinematikaren printzipio. Zinematikaren formula, ekuazioa. Azelerazioaren formula, da berdin, amaierako abiadura, ken hasierako abiadura esate denbora. Eta hori egiten baldin badugu, jarriko genuke 0 ken 20, zati denbora ez dakigu, eta bestaldean minus 2. Hori egiten baldin badugu, edukiko genuke 10 segundu. Hurrengo ariketa honetan, daukagu grafiko bat, non ikusten den abiadura konstante izan dela, mugikor batek lehenengo 30 segundutan beti mantendu izan du 15 metro segunduko abiadura. Lehenengo galdera da, ea ze distantzia egin duen, ze distantzia egingo du mugikor honek, egikari honek, minutu bat irauten baldin badu mugimendu honetan. Lehenengo 30 segundutan ez du bere abiadura moldatu, eta beti joan da 15 metro segunduko abiaduratan. Abiadura konstantea denez, higidura zuzen uniformea daukagu, ez da izango azeleratua, hortaz, higidura zuzen uniformeari dagokion ekuazioa idazten du. Gogoratu denbora minutuetan ezin dugula jarri, beti jarri beharko dugu segundutan. Beraz,
hasierako posizioa 0 hartuko dugu, bere abiadura 15 metro segundo konstantea, eta denbora segundutan minutu bat da 60 segundu. Egiten dugu biderketa, 900 metro egingo ditu minutu batean. Vale. Bigarren ariketa honetan, ja ez da izango abiadura konstantea, baizik eta azelerazio bat daukagu, bai. 15 km/h abiaduran doan txirrindulari batek 0,4 metro segundu karratuko azelerazio konstantea dauka 10 segunduz. Lehenengoa, kalkulatu zein izango den bere abiadura 10 segundu hori pasatu bestean, eta zenbateko distantzia egin du. Bueno, datuak 10 segundu, 18 km/h abiaduran doala, azelerazioa 0,4 metro segundu karratu, positiboa denez badakit azeleratzen ari dela, hau da. 10 segundu pasatu ostean, bere abiadura handituko duela. Vale. Mugimenduaren ariketatan gogoratu abiadura nazioarteko sistemara pasatu behar dugula. Hortaz, 18 km/h, bihurketa faktoreak erabiliz, 5 metro segunduen baliokidea. Vale. Kalkulatu behar dugu abiadura eta distantzia. Vale. Hemen ditugu higidura zuzen uniformeki azeleratuari dagozkion bi ekuazioak, eta orain abiadura kalkulatzeko azelerazioaren ekuaziotik bakandu beharko dugu v. Horretarako t dator biderkatzen eta KNV0 dator gehitzen. Amaierako abiadura da berdin hasierako abiadura gehi azelerazioa bider denbora. Ordezkatzen baldin baditugu datuak, amaierako abiadura ez dakit, hori da galdetzen digutena, hasierako abiadura 5 metro segundu, kontuz ezin da sartu 18 km/h, bai? Beti nazioarteko sistemako unitateak jarri behar ditugulako, orduan 5 metro segundu, gehi, azelerazioa 0,4 eman digute, bider 10 segundu. Egiten baldin badugu hau, 9 metro segunduko abiadura ukiko du, 10 segundu horiek pasatu eta gero. Claro, esaten dugu, hasiera baten zen 18 eta gero da 9, eta azeleratu badu zelan da posible. Bueno, kontuz, ze hauxe da 9 metro segunduko abiadura, ez da konparagarria kilometro-orduko abiadurarekin. Horregaitik ingo dut orain, konbertsioa, bai, berriro moldatu ingo dut kilometro-orduko abiaduretara. Kasu honetan, bihurketa faktorea alderrebez, bider 1000. Zati 1600 egin beharrean, izango da bider 1600, zati 1000. Hau egin ostean, 32,4 kilometro-orduko abiadura. Horrela bai ja, konturatu egiten gara, ondo goazela, ondo egin dugula, bai, 18 km/h baino gehiago delako. Bigarren galdera, ze distantzia egin du? Bueno, hau izango litzateke oinarrizko ekuazioa, bai, eta orain ordezkatuko ditugu dakizkigun datuak. Hasierako posizioa 0 hartuko dugu, hasierako abiadura metro segundutan 5, 10 segundu, gehi, erdia, hau da 0,5, azelerazioa 0,4 eta denbora da 10, baina 10 karratura egun. Egiten baldin badugu hau, 70 metro egin ditu denbora hau da 10 segundu hauek pasatu eta gero.